xumeak, ze moduz? Badakizu aste honetan ezin degula klase presentzialik eman, orduan elkartu geha hemen katekista lanak eta klase berezi bat grabatuko dugu. Gero zuen etxean bakoitzak goixo gurasoekin ikusteko. Bai? Guazen astera. Badakizue aurreko aztian zein genuen? Gogoratzen alzate benxiran zeintzan. Bai, seguru baietz. Benxiran zan, Biblian azaltzen den gizon jakintxu bat. Eta badakizue zer esplikatu zigun? Berak esplikatu zigun jaunak egin zituen gauza poli pila bat. Eta egin zituen jainkoak adibidez, loreak, mendiak, zuhaitzak, itxasoan dauden animaliak. Beraz, jainkoak gizakio asko maite baitu. Orduan, opari bezala eman zigun behar egindako guztia. Eta badakizu ezagatikan? Gu pixka desberdinak garelako. Gu pertsona dazkagu pentsamendua eta memoria. Baiet, gogoratzen zeate? Bai. Gaurko topaketa da otoitza. Bai? Eta otoitzan bertan Biblia erakurriko dugu. Bai? Baina Biblia irakurri horretik, beti bezala, abesti txiki bat abestuko dugu. Gogoratzen zeate nola lengua azpian ikasi genuen? Baiet, venga, danok elkarrekin abestuko dugu. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Gauza asko daude eskutuan, hauek baino handiagoak. Beraren ekintza gutxi batzuk baino ez baititu ikusi. Izan ere, jauna da dena egiten duena. Eta berak eman die zintzuei jakin duia. Benxiran, irakurri dugun testu honetan, esaten du jainkoak gure bihotz barruan dagoela. Zuetako bakoitzaren bihotz barruan dago. Isilik, baina beti hori ongo da. Bai? Ez digu inoiz utziko, beti gurekin egongo da. Bai, ulertzen duzuen? Bai, Hombre, eta jainkoa oso prudentia da, oso delikatua da. Maite gaitu gudano maite gaitu. Eta ez digu eskatzen, bueltan ezerre. Ez digu esaten zuke bai, ni maitatu behar nauzu. Beha hor dago eserita, zai, eta gu nahi dugunean bere gana juten geha. Zaten duzuek horrean, eta nahi zunean bakarrik etorriko zeaten nire gana, eta nahi maitasuna ematea. Bai? Eta, orain zer esaten du Biblia? Nia, begiak eta belarria eratu zizkien. Pentsatzeko eta aukeratzeko ahalmena izateko. Gure gorputzaz posible dugu jauna ikutu, ikusi, edo bere ahotsa entzun, bai? Baina posible da, bai, baina nahikoa alda. Nahikoa dela iruditzen zaizue? Begira. Bibliaren bidez, gure belarriek entzuten dute jainkoa, bai? Eta gure begiek ikusten dute jainkoak zer egin duen. Itxasoa, mendia, lurrea, bai? Eta gure zentzumenak ez du balio. Horregatikan, jainkoaren gana dena, zaten, ez dugu ezagutzen uzten, egia ezagutzen. Jakinduria eta espiritua behar dugu jauna ezagutzeko. Izue jainkoa gure barruan bizi dela, bai? Eta fedea ematen digu berekin harremanetan jartzeko. Zuek zauzue lagunekin nola hitz egiten dezue? Normal, jaunarekin hitz egiteko fedea dugu. Eta fedearen bidez, esaten diogu jaunari, sinisten dut. Eta sinisten dut, goratzen zeate, igandetan mesita juten garean gurasoekin, abesten dugu abesti bat, ez? Esaten dura, sinisten dut. Orduan, horrekin egea, jaunarekin harremanetan.
zuen lagunekin eskolan eta kalean ibiltzen zaten bezala harremanetan. Orain denon artean abestuko dugu, leheno esan duten abesti hori Fedearen bidez jaunarekin egoteko, bale? Venga. Sinisten dut jauna, sinisten dut jauna, sinisten dut. Gaurko klaseakin amaitzeko, denon artean otoitz txiki bat egingo dugu, bale? Irakurri, Venga. Jauna, Noelia naiz, ez dituzut ikusten, ez dizut entzuten, baina ezatera nator. Uste dut gure artean zaudela, eta nire bihotzean zako jokatzen duzula. Jauna, zugan sinisten dut, zu izan zinela zeru eta lurren sortzailea, eta ikusten ditudan edertasun guztiaz. Sinisten dut, aingeruaren sortzaile izan zinela, zure handitasunera eta edertasunera ikusten didaten agatuaz. Sinisten dut, zure irudi sortu zenuela gizakia, maitatzeko eta ezagutzeko gai dira. Venga, umetxoak eta klasea bukatzeko abestitxo bat asko gustatzen zaiguna. Bai, venga, denon artean abestuko dugu. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta zure bizi. Berriz! Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zu zara gure bide eta zure bizi. Ondo, horrengo topakera. Erarte! Asteotako eskolana hau duzuen, eta guraso guztiei eman diogu papeltxo hau, eta orduan zuei egin behar dezutena da, bihotza moztu, izkinatikan, ondo, badakizutela zuen mozten, eta giltza. Orduan, gelditzen da horreko bihotz bat, atiak itxi berdiana, eta zuek ikusten dezutenean, jainkoarekin harremanetan ere zutela jarri, ireki bihotza, eta giltza jarri lekuan. Eta orduan, otoitz txiki batekin, esan ezkio sinisten dut jauna, listo. Jainkoarekin harremanetan jartzen zazten.